Gaur goizean, Larrabetzuko gurutze frankista eraisten ari zirela, 4 pertsona zauritu dira, zer irratikateak jakitera eman duenez. Harrizko gurutzea espero esen aldera jauzi da, eta bertara hurbildu diren ikusleak ustekabean hartu ditu, zenbait txintxor gainean erori zaizkielarik. 2 gizon eta 60 urte inguruko 2 emakume izan dira zaurituak. Bata gurutzetako ospitalera eraman dute eta beste biak Galdakaokora, denak zauri arinekin. Larrabetzuko udalak joan den apirilaren 26an erabaki zuen Gaztelumendi tontorrean dagoen gurutzea eraistea, eta gaur goizeko 10:00 zegoen deituta ekitaldia. Gurutze hau 1938an eraiki zuen erregimen frankistak bere hildakoen omenez, Bilbo babesten zuen Burdinezia suntzitu eta urte batera. Dorrearen egoera nahiko arriskutsua zen, urtetan zehar jendeak bertatik harriak kendu izan dituelako. Gaztelumendiko gurutzea zegoen tokian, nazionalen aurka borrokatu zuten gudarien omenezko plaka bat jarriko dute.